Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erroke jauna. Erroke jauna. Kristo erroke. Kristo erroke. Erroke jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoituz. Aska ezazu jauna, Margarita zure zerbitzaria pekatuen lokarren guztietatik. Mundu honetan bataioaren bidez, Kristoren atzeko izan zena, zure santuen artean piztu eta bizi dadin, piztuerako egun argitsuan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Filipotarrei, senideok, guk zeruan dugu gure herri, eta itxaro, handik itxaroten dugu salbatzailea, Jesu Kristo gure jauna. Berak aldatuko du gure gorputz ezerezau, bere gorputz aintzatsuaren antzeko eginez, gauza guztiak menperatzeko duen indarrez. Jaunak esana. Eskeraturik jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezen, beharrean, larreguritan, arnau ezan. Atsedenezko urbizitara, ark narama, tan bizkortzen dit arima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezen, beharrean, larreguritan, arnau ezan. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoen Evangelioa San Juanen liburutik. Eskeraturik jauna. Aldi hartan, Jesusek honela esan zion jende taldeari. Aitak ematen didan guztia nigana etorriko da, eta nigana datorrena ez dut kanpora botako. Zerutik, ezpaina izkaitxi nire nahia egiteko, bidali nauenaren nahia baizik. Eta hau da, ni bidali nauenaren nahia, eman didanetik ez dezadala ezer galdu, baizik eta piztu dezadala azken egunean. Hau da nire aitaren nahia, semea ikusten duenak eta harengan sinisten, izan dezala betiko bizia, eta nik piztuko dutura azken egunean. Jaunak esana. Eskeraturik jauna. Badakigu gure mundu hontako ibilbidea, gure bizia mugatua dela. Eta lehen edo beranduago bukatuko zaigula. Kasu batzutan, Margaritaren kasuan bezala bizi luzea izango da, bestetan igual motxa, baina badakigu gure mundu hontako ibilbide hori mugatua dela eta bukatzen zaigula. Hain zuzen ere, pentsatu behar dugu, gure mundu hontako bizia ez dela bakarra. Mundu hontako bizia bukatzen denean, hori da, alde batetik gure fedeak erakusten diguna, baina baita ere, gizakiaren izaerak ulertzen ematen diguna, ez gerala materia hutsa, badago beste bizi bat. Askozaz ere luzeagoa. Margaritak 100 urte eman ditu hemen gure artean.
urte, zenbat bizipen, zenbat esperientzi, zenbat jakinduri, zenbat konseju, zenbat gauza eman dituen ere bizi honetan. Eta hemen, zuzen ere, lezetan, berak maite zuen herrian, emitxeari gero baita ere, bera despeditzen, bere alde erregutzen. Mundu horretako bizi horren eskerrak emanez, eskerrak Jainkoari aurrena, bera baita biziaren egilea, eta baita ere Margaritari, eskerrak emanez, berak emandako eskenitako guztiarengatik. Eta horiek denak bihotzean gordeta edukitzea gauza oso baliotsua da. Beti gure hildakoekin izan ditugun harremanak eta haiekin izan dugun esperientzia eta bizipen guztik bihotzean gordetzea ezinbestekoa dugu, eskerronez. Eta gero baita ere konfiantza handiz. Jakinik, berak mundu honetan fedearen bidez ezagutu du Jangoikoa, eta orain gure esperantza da begiz begi, arpegiz arpegi ikusiko duela gure Jangoikoa, egin gaituen Jangoikoa, eta harrak emango diola betiereko atsedena eta zoriontasuna. Hoixe da guk eskatzen dioguna. Eta eskatzen diogu konfiantza handiz. Jakinik berak hoixe eman nahi digula. Jangoikoak eman nahi digu zoriontasuna. Eta hoixe eskatzen diogu Margaritarentzako. Gure senideak eduki dezala, oain erabateko eta betireko bizi hori pake-pakean eta zorionean. Jakinik, eta honekin bukatuko dut, gure hildakoekiko harremana ez dela heriotzarekin batera bukatzen, aldatzen baizik. Gure hildakoekin ez ezakegu eduki nahi genduken tratua, ez dugu hemen gure artean izango, ez dugu berekin hitz egingo, ez dugu besarkatuko, baina horrek ez du esan nahi erabat bukatu danik berarekiko tratua. Alde batetik, lehen esan dudan bezala, ditugun oroitzapenak bihotzean mantenduz, beste aldetik baita ere, bera gogoan hartuz, bere hausak eta ditugu, eta baita ere jakinik goitik guri lagundu dezaigukela. Eta hoixe da eskatzen dioguna gure hartzailonari. Har dezala Margarita gure senidea goiko zeruan berak handik gure alde egin dezan. Eska dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, harenarekin elkartuz. Hartuz zuk jauna, hilaz zeruan, betiko bizi lekuan. Heriotzonek aideta lagun, asko ditu jota mindu, baina jaunaren agintzak beza, minori gozatarildu. Hartu zu jauna, hilaz zeruan, betiko bizi lekuan. Eta eskatuko dugu jaunari urte askotan elkarrekin egindako bidaia honetan, eta Margaritarengatik jasotako aholku jakintsu guztiak, bere indarra, adore eta eskuzabaltasunak beti lagun gaitzala gu guztiok. Eska dezaiogun jaunari. Egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunari bitartez. Egizuzu Maria, gugangi erregu, erioza gorduan, ez gaite
jauna, Margarita gure senidearen onerako izan dadila gure eskaintza. Opari honen bidez, barkatu bai dituzu mundu guztiaren pekatuak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoiko guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda gu guztiok betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizi eman du gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingiru taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen degula. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jaungoiko gure jaun honena. Zerutan lurra goresten dute, goresten zuen ahalmena. Osana zuri zeru goietan, osanaka goraipena, bere ikatua orain da beti, gure gara datorrena. Osana zuri zeru goietan, osanaka goraipena, bere ikatua orain da beti, gure gara datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitargo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza da, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nire oigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta bizitara jauna, zure bizitzeko arte, gaudeko hau herriona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Florentzio gure hartzailearekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, bereziki, Margarita, haritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin
haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguzti horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerutan zerana, santua izan beti zure izena, etor beti zure erreinua, egin beti zure negea zeruan bezala lurrean ere, emaituzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zortunei barkatzen duen zero, eta ez duten dira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik nahi duzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zure ezberretzea zure esperian jarra Jesu Kristo gure jauna, zuk esena da apostolei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea. Jaunaren maila deituak, eta bukatu horretik azken erresponsoa egingo dugu. Beti, betiko zoriona, gure
zerana, santu izan berik zure izena, etor berik zure erreinua, egin berik zure nahia zeruan bezala lurrean ere, eman guztu gaur egunontako ongia, bakartu gure zorrak, gure gure zezonei bakatzen direk bezero, eta ez gure ardila eman, baina dira gaitzazu gaitzetik. Amen. Jainko jauna, ondakiola margatrita zure zerbitzariari Elizak egin dizun oparia, eta Kristoren sakramentuan parte izan duen ezkero egizu, berarekin elkartzera iritsi bezala santuekin batean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedinka zaintzatela jainko guzialduna gaitak, eta semeak eta Espiritu Santuak Amen. zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jaunari. Jesusen ama, Virginia maitea, agur itxasoko izan, Livia zailea, agur zeruko eguzkin, pozigaz betea, Pasko bigarrenean berriz elkartuko gea. Eskerrik asko. Eta